Zer gertatuko litzateke zure emazte eta alaba istripu batean galdu eta urteak pasa ondoren kutun batek dena aldatuko balu? Hori da gure protagonista John Iriarteren kasua, eta gutun ora jasotzen duenetik bere bidean hainbat pertsona gurtatuko dira. Drogak, trama biraketak, hilketak, armak, misterioa, eta maitasuna, eta askoz ere gehiago. Iztiaren begiak, liburuan. Kaixo, gu Paula Azmendieta Leirelako gara, txantxakari taldeko kideak. Eta Booktuberun bideo lehiaketarako guk Iztiaren begiak liburua aukeratu dugu, Alberto Ladrón Aranarena. Izan ere, aurrean aipatutako trama interesgarriaz gain, gure ustez baditu hainbat alderdi positibo, eta horiei buruz ez egitera gatoz. Bai, hasieran aurra beltz bat transmititu dit, eta eleberri osoan zehar atmosfera ilun bat dago, eta jorratutako gaiak gogorrak izan arren, autoreak duen kontatzeko erarengatik oso erraza egiten da. Baina zuekin guztiz ados nago, bazukapetutako aurra ilun hori nago oso lotuta misterioarekin. Izan ere, liburua da oso misteriotsua, eta horrek beti bertzen zaitu gehiago erakurtzea, gehiago jakin nahi duzulako. Gainera, erritmoa oso azkarra denez eta oso atsegina denez, oso zaila da benetan aspertzea. Bai, erixe, ez zait bat ere liburu zaila iruditu, historio liburu agarria izateaz gain oso erraza da irakurtzeko. Ba, bai, eta hildo beretik, liburua euskara batuan egotak ere bai hortarako laguntzen du. Baina, egia badaudela salbuespen batzuk, eta horiek ere dutena da, autoreari estilo berezi bat eman, eta nahiz eta euskalki horien bezitasun edo ikuki, ala ere oso erraza da irakurtzea, eta edondorik irakurri ezake, lasai. Berdin pentsatzen dut, eta horretik esandako guztiarengatik liburu ezin hobea dela pentsatzen dugu, eta guztioi irakurtzera animatzen zaituztegu.